Han edo hemen erosian doainen lelopean, bono kanpaina aurkeztuko dugu. 1.600 bono jarriko ditugu salgai. Bono bakoitzak 25 euroko kostea izango du, baino 50 eurotako balioa izango du. Bonoak erosteko tiketak banatuko dira hurrengo astelenetik 15-tik 19 bitartean, salkineko egoitzan. Goizez 10-etatik 12 eta arratsaldez 4-etatik 7-tara. Kanpaina honetan gauz berri bat txertatuko dugu eta izango da banatzen den tiketa kaduzidade epe bat izango dula. Kaduzidade epe hori 2 egunetakoa izango da. 2 egun izango dituzte herritarrak hartutako tiketak kanjeatu ahal izateko eta herritar gehienengan iristeko helburuarekin pertsona bakoitzak erosi dezake bono bat. Baino pertsona bakoitzak hurbildu daiteke 2 DNI-ekin. Esan nahi dut, DNI bakoitzeko bono bat, baino pertsona batek 2 DNI eraman ditzazke bonoak erosteko garaien. Azaroak 15-tik urtarrilak 6 arte iraungo du. Con estas campañas lo que queremos es hacer una apuesta importante en la promoción del comercio y de la hostelería del municipio, del pueblo. Los beneficiados en realidad es tanto el comercio como la hostelería y también los ciudadanos. Lo que los ciudadanos pagan revierte en cierta manera hacia ellos y eso también yo creo que a ellos les incentiva. Bueno, desde la Asociación Salkin, animar a todo el pueblo a seguir apoyándonos en estos momentos y bueno, seguimos aquí, seguimos apostando por lo nuestro y seguimos queriendo estar en Andoain. Handengo udaletik apostu izugarria egiten ari gara. Honetan denok dakigun bezala erosketa momentu printzipala da edo, orduan kanpaina honekin pizgarriak izan nahi ditugu, hori bultzatzeko eta batez ere gastatzen den diru guztia Andoain bertan gelditzea. Agradeceros a todos, tanto al personal municipal como a Salkin y al resto de establecimientos que participan en las campañas, pues su ayuda y su aportación, porque entre todas y todos hacemos Andoain y en ese sentido, pues han edo hemen erosi Andoainen. Mila esker.